Egun guztiz arrunt bateko goiz lasai bat da. Bat-batean, zeozer gurutzatu du zeru ertza. Txori bat ote da? Hegazkin bat? Edo ovni bat ote? Ez, ez, Barrillo da! Barrillo uraren laguna, mendekatzaile justizialaria, uretako heroia, baina atzea maite duen txakurra, zer abentura berri dabilkio buruan, zer desafio biziko du gaur gure heroiak? Adi egon Barrilloren abentura berri honi! Tanta galduaren salbamendu txundigarri, arriskutsu, sinestezin eta izugarria! Bere super belarriekin negarrez ari den norbait entzun du Barrillok. Zer arazo konpondu beharko du oraingoan, nori lagundu beharko? Inolako zalantzarik gabe, babesgabeari laguntzera abiatzen da Barrillo ziztu bizian. Lasai, ez da ezer, horrela lurreratzen naiz beti. Zertan lagunduko dizut? Zein da arazoa? Esan lasai, buruhauste bat duenari eskuz laguntzeko. Beno, hankaz laguntzeko dago hemen Barrillo! Egundoko arazo bat daukagu. Zorigaitz bat. Zorigaitz beldurgarri bat. Egundoko zorigaitz beldurgarri bat. Lau lagun gara. Lau tanta gara. Beti elkarrekin goaz. Baina gutariko bat galdu egin da. Gure laguna galdu egin da. Galdu egin da gure laguna. Eta faltan sumatzen dugu. Lagunak garrantzitsuena dira. Ura garrantzitsuena da. Eta gu ura gara. Lagunak gara. Lehen ere esan diozu hori. Beno, hori da kontua, gure laguna aurkitu nahi dugula. Galdu egin dena. Esan al dizugu. Baina nahi da zaila non egongo den jakitea. Beti mugitzen ari gara. Gaur hemen. Bihar euria egiten. Gero ibai batean. Gogoratzen Txinan elur egin genuenean? Barre lehertu ginen. Non egongo da gure laguna? Izoztuta? Lurrunduta? Lasai, kasik ez dut ezer ulertu, baina ez dio axola. Nik aurkituko dut zuen laguna. Biba, biba, gora txakurra! Gora Barrillo! Barrillo, Barrillo, oe, oe, oe. Barrillo! Biba! Barrillo! Biba! Barrillo! Barrillo maite zaitut. Bale, bale, mila esker. Orain esaidazue, non egon daiteke zuen tantalaguna? Non egon daitekeen? Non egon daitekeen? Edo non egon daiteke? Ibai batean egon daiteke, lakuan edo itsasoan. Baina izotz bihur liteke, hotz egiten duenean. Lurrunduta egon daiteke. Eta orduan ez duzu ikusiko. Hodei batetan egon liteke, pentsa orduan nola igoko. Zeruan egon daiteke, euriaren itxaroan. Edo izotz pila izan liteke, izkutatuta itzuloan. Ez zaitugu engainatu nahi, ura dago non nahi. Ez zaitugu engainatu nahi, ura dago non nahi. Ez zaitugu engainatu nahi, ura dago non nahi. Ura dago non nahi, ura dago non nahi, ura dago non nahi, ura dago non nahi. Aski da, argi geratu zait. Utzi kantatzeari ratotxo bat ez. Ikus dezagun, zein da zuen ibilbidea? Emaidazue non bilatzeko ideia? Ezin gara geldirik egon. Beti gabiltza hemendik hara. Euria egiten. Elur egiten. Baian. Itsasoan. Lurruntzen gara. Hodeietan. Eta berriro hasieran. Azalduko dizugu. Bai, baina bizkor, bestela ez naiz inoiz joango zuen lagunaren bila. Eguzkiak ura berotzen du, ura lurruntzen da, hodeietaraino doa, hozten denean euria dator. Edo elurra. Edo kazkabarra. Gero ibaiatan zehar goaz. Edo lur azpitik. Beste behin, itsasoraino. Eta berriro hasieran. Gora eta behera, bai fenomenala, horrela osatu ziklo naturala. Gora eta behera, bai fenomenala, horrela osatu ziklo naturala. Tantek euren abestiekin Barrillo erabat zoratu baino lehen, tanta galduaren bila abiatu zen gure heroia. Hodeien artean bilatu zuen, ekaitzaren tanta guztien artean bilatu zuen, mendi tontorrean erortzen ari ziren elur maluten artean bilatu zuen, ibai batean, eta gero arteetako iturburuan, itsasoaren sakontasunetan. Zerura igo zen handik, lurrundutako milaka tantaz inguratuta, ikusezinak, eta munduko hodei guztien artean bilatu zuen berriro, ipar poloko elur eta izotz guztian ere bilatu zuen, eta hego poloko elur eta izotz guztian. Baina inork ez zion tanta desagertuaren berririk eman. Joan etorriaz nekatuta, berriro ere berri txarrak eman behar izan zizkien Barrillok hiru tantei. Beren lagunaren arrastorik ez. Bere betiko estiloan egin zuen, ziztu bizian! Gaixoa. Nahikoa dauka txakurra izanda hegan egiten, gainera ongi lurreratzeko. Hain da maitagarria. Lasai, ez da ezer, horrela lurreratzen naiz beti. Asko sentitzen dut, baina ez dut zuen laguna aurkitu. Ongi begiratu al duzu? Bai, Itsasoan? bai, Ibaietan, bai, Iturburuetan? bai, Urtegietan? bai. Krokodiloetan, Zer? Krokodiloetan! Ez pentsa hura soilik hortik aske dabilela, somorru guztien barnean dago, animalia guztietan, intsektu guztien barnean, bizirik dagoen guzti guztian, bizitza badago hura egongo da! Lehoiak, hartzak, igelak, Beldarrak eta sardinak, denak urez eginda. Hemen eta Ugandan. Behiak, ardiak, Txakurrak, txirlak, Arkak uso, dinosaurioak, dordoka, eta batrakioak, euliak, eta loroak, Arrainak, eta zezenak, zebra, eta hienak, pinguinoak, ta baleak, koloreetako sugeak, oilo, ta txolarriak, pinpilinpausa txikiak, denak urez eginak. Eta beste behin ere, hain propioak dituen abiadura eta bizkortasunez tanta galduaren bila abiatu zen Barrillo, oraingoan munduko animalia guztien artean. Munduko oihana guztietako animaliei galdetu zien, baserri, zoologiko eta baso guztietan begiratu zuen. Arrai guztiei, intsektu guztiei eta ugaztun guztiei galdetu zien. Behien barrenetan begiratu zuen, hartzen mingainetan, gameluen konkorretan, orenekin hitz egin zuen, txinpantze, oilo, pinpilinpausa, tigre, euli, sugandia eta txirlekin. Baina inork ez zion tanta desagertuaren berririk eman. Berri txarrak eman behar izan zizkien berriro ere Barrillok hiru tantei. Beren lagunaren arrastorik ez. Bere betiko estiloan egin zuen, ziztu bizian! Lasai, ez da ezer, horrela lurreratzen naiz beti. Ezer ez, ez dagoela. Landeretan begiratu al duzu? Ez du landaretan begiratu? Gaixoa nolako kolpea hartu duen berriro. Ez du landaretan begiratu. Hain da maitagarria. Utzi esan neska, joango da landaretan begiratzera. Ez zaizue maitagarria iruditzen? Abes dezagun, abesten dugun bakoitzean gure lagunaren bila doa. Ai ez, ez dezala alde egin. Goazen, abestera! Egon, musutxo bat eman behar dizudala. Zera, ni banoa. Eta Barrillo hiru tantekin aluzinatzen hasia bazen ere, bere lagunaren bila joan zen, oraingoan munduko landare guztien artean. Hiriko parke bateko zuhaitz guztiei galdetu zien, futbol zelai bateko belarizpiak miatu zituen banan-banan, Nafarroako herri guztietako baratze guztietako letxua guztiak miatu zituen, mundu osoko herri guztietako baratze guztietako letxua guztiak miatu zituen, itsasoaren hondarretako algak miatu zituen, zuhaitz zaharrenaren sustraiak miatu zituen, lorerik txikienaren petaloak miatu zituen. Gari zelai bat miatu zuen, alpapazko bat, arto zelai bat, arroz zelai bat. Herrialderik urrunenaren basomorturik handienaren kaktus bakartiena miatu zuen. Tomateei galdetu zien, azenario, hortensia, pinu, errodendro, pepino, kalabaza, laranja udare, haritz eta sandiei. Baina inork ez zion tanta desagertuaren berririk eman. Berri txarrak eman behar izan zizkien berriro ere Barrillok hiru tanteei, beren lagunaren arrastorik ez. Bere betiko estiloan egin zuen, ziztu bizian! Lasai, ez da ezer, horrela lurreratzen naiz beti. Asko sentitzen dut, baina ez dut zuen laguna aurkitu. Aizu, zuk norbaiti galdetu al diozu? Nori? Pertsonaren bati. Ah, ba ez. Uste dut ez diogula jendeaz hitz egin. Agian ez du inor ezagutzen, gaixoa horren maitagarria izanda. Bai, bai, maite ezagutzen dut. Pertsona lagun bat daukat. Pertsona bat ezagutzen baduzu, hiriko zikloa zer den ulertuko duzu. Orduan konturatuko zara oraindik ez duzula begiratu toki guztietan. Hiriko zikloa? Eta zer da hori? Gizakiak agertzen diren unean, bagoaz tantak hiriko zikloaren barnean. Gizakiak agertzen diren unean, bagoaz tantak hiriko zikloaren barnean. Gizakiak agertzen diren unean, bagoaz tantak hiriko zikloaren barnean. Ea, Barrillo, zuk maite ezagutzen duzu. Ez al zara konturatu berak ura gauza mordotarako darabilela? Barrillok orduan jendeak urari ematen dizkion erabilpen anitzak gogoratu zituen. Bainatzeko, janaria prestatzeko, edateko, garbitzeko, lanean, etxean, kalean... Ba bai, egia da, jendeak gauza mordo baterako erabiltzen du ura. Noski, eta ez hori bakarrik, jendeak erabiltzen dituen gauza asko urez ere eginda daude. Nola? Noski ba, ura bokatetan dago, koadernoak egiteko erabiltzen da. Liburuak, arropa, xaboia, Maiteren etxean aurkitu dezakezun guztian. Jo, egia da urez inguratuta gaudela. Noski, eta lehen ez duzu etxeetan begiratu, ez da oditerian, ez da ura edangarri bihurtzeko araztegian. Banoa orduan! Eta Barrillok hiriko zikloaren zoko-moko guztietan bilatu zuen. Urtegian bilatu zuen lehenbizi, gero artetako iturburuan. Araztegian bilatu zuen, ura edangarri bihurtzeko tokian. Ura etxetaraino daramaten hodietan bilatu zuen, hozgailu, garbigailu, komun, dutxa, sukalde eta berogailuetan bilatu zuen, fabriketan, dendetan, parkeetan, igerileku eta iturrietan bilatu zuen, erabilitako ura daramaten isurbideetan bilatu zuen, eta hondakin uren araztegian bilatu zuen ur zikina garbitzeko tokia baita, ibaira itzuli baino lehen. Leku guztietan ur asko zegoen, baina inon ez zen tanta lagun ageri. Inork ez zion Barrillori bere berririk eman. Bat-batean, tanta xar-xar batek lagun hura non zegoen bazekiela esan zion arte. Bai, primeran gogoratzen dut zuk diozun tanta hura. Ekaitz batean galdu zituen bere lagunak. Haitzulo baten barnean erori zen, eta han geratu zen iturburu batetik irtetea lortu zuen arte. Ezagutzen al duzu? Tokiak Arteta du izena. Ziur nago hortik igaro zarela. Ah, bai, baina zizto bizian igaro nintzen. Ba hor dago zuk bilatzen duzun tanta. Zoaz hara, baina oraingoan ongi begiratu. Artetan ur asko dago. Iturburutik mendian ezkutaturik dagoen ur guztia irteten baita. Eta modu honetan heldu zen Barrillo, betiko abiadura eta bizkortasunez, Artetako iturburura. Han, iturburutik irteten den ur guzti horretan, luzaro bilatu zuen tanta aurki zezakeen. Barrillo, denbora luzean estreinakoz, benetan hunkiturik zegoen. Hemen aurkituko ote zuen tanta laguna? Kaixo, ez negarrik egin, tanta. Zer duzu? Egundoko arazo bat daukat, zorigaitz bat, zorigaitz beldurgarri bat! Egundoko zorigaitz beldurgarri bat! Lau lagun gara, lau tanta gara, beti elkarrekin goaz, baina ni galdu egin naiz eta asko sumatzen ditut falta nire hiru lagunak! Ekaitz batean hasi zen dena, nire lagunekin dantzatzen ari nintzen eta bat batean banandu egin ginen eta haitzulo ilun baten barnean erori nintzen. Eta orain hemen nago, Artetan, ea nire lagunak hemendik pasatzen diren. Ez dakizu nola sumatzen ditudan faltan. Beno, ez esan zu zarela galdutako tanta. Ratotxo bat daramat ba zure bila. Lasai, ni Barrillo naiz, zure lagunak ezagutzen ditut, beraiek bidali naute zure bila. Ez kezkatu, berehala eramango zaitut beraiekin. Ezin dut sinetsi! Biba! Biba! Gora txakurra! Gora Barrillo! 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 Oe, oe, oe! Barrillo! Biba! Barrillo! Biba! Barrillo! Eta Barrillo, agindutakoa betez eta ziztu bizian, tanta eskuetan hartu eta bere lagunengana eraman zuen. Eta honela lau lagunek bat egin zuten berriro. Salto egin zuten, dantzan milaka bira eman zituzten, gogotik ospatu zuten berriro elkarrekin egotea. Barrillo euren heroia zen orain, salbatzailea, lagun berria. Eta ospatzeko beti bezala abesten hasi ziren. Elkarrekin berriz tantak, Barrillo txapeldun! Poz-pozik gaude danak, Barrillo dugu lagun. Ura da zure laguna. Lagunak hoberena. Gozatu nahi duenak, Ura zaindu dezala. Gora eta behera, bai fenomenala, Horrela osatuz, ziklo naturala. Ura da zure laguna. Lagunak hoberena, Gozatu nahi duenak, ura zaindu dezala. Lehoiak eta sagarrak, Zapatak eta sardinak. Denak urez eginda, hemen eta Ugandan, ura da zure laguna. Lagunak hoberena, gozatu nahi duenak ura zaindu dezala. Gizakiak agertzen diren unean, bagoaz tantakiriko zikloaren barnean. Ura ureztatzeko, edan edo dutxatzeko. Ura jolasteko, ura dago non nahi. Ura ureztatzeko, edan edo dutxatzeko. Ura jolasteko, ura dago non nahi. Ura da zure laguna, lagunak hoberena, gozatu nahi duenak ura zaindu dezala. Ura da zure laguna, lagunak hoberena, gozatu nahi duenak ura zaindu.